Badator berriro sake ateratzera. Ozta jaso Azkoitiarrak, zabalean dejada Eugik eta txapapera. Bat eta huts. Azkoitiarra aurretik. Fernando, zu naiz binaka, naiz banaka titulu askoren jabezara, baina lauterdian ere, badakit titulu asko eskuratu zenituela, eta hemen bertan ere txapeldun izan zinen behintzat. Bai, hala izan itxean. 60 Peña Gallazteik antolatzen baten, txapelketa baten, da txapeldun utanean. Eta txapela eta trofeoaz gain bestelako saririk ere izan zenuen. Hai, eskopeta. Eibarren jokatuta partidua ez da harritzeko, eskopeta saritzat. Bat eta huts Azkoitiarra aurretik, luze jokatu zorain, pelota txarra eraman du Eugik. Ezkerrez jaso, ies egin dio eskutik pelotak. Zabaletik jaso Eugik, errasti. Luze eta zabalera ederki Jokinek, jaso Eugik. Zabalera orain ere errastik, arro erantzun dio Eugik. Biak luze jokatu nahirik, jaso ezkerrez errastik, Eugi. Jaso errastik. Zabalera eta partiduko lehen tantoa Eugirentzat. Utse india. Utse indako pelota izan da. Bai. Azpitik eskatzen ari direnek, lauterdi milari eskatzen dute. Fernando, gaur Agoitz baino askoz gertuago dago Eibartik Azkoitia, eta nik uste, bigarren tantoa Eugirentzat, sakez egin du bigarren hau, eta nik uste jendearen laguntasuna Azkoitiarrak handixiagoa izango duela. Bai, atxoitik jente asko torri dei. Da etorri mergaina lagundu batzio mutilei, txapela mate. 2-1, Agoiztarra aurretik, bigarren tantoa sakez egin du. Ondo erantzun dio oraingoari errastik. Zabaletik ere bai, luze jokatuz. 300 milari dirua. 300 milari. Bada zerbait, Fernando. Bai, diro asko botatzen nahi juratzea zepazar honon digen. Ezkerrez, txokora ederki errastik, jaso Eugik. Errasti. Boskarren kuadrotik ezkerrez jaso Eugik. Errasti, Ormabiak txapapera. Ormabiak egin ditu Azkoitiarrak, efekto eta guzti. Hori txapagainean izan balitz, naiz eta Eugiren hankak oso arinak eta azkarrak diren, pelota horiek oso zabalera etortzen dira, eta ez dakit harrapatzerik izango zuen, seguru asko ez. 3-1, Eugi aurretik, Agoiztarraren sakea. Jaso errasti, arro. Azpitik astindu Eugik, jaso errastik. Zabalera doa pelota hori, jaso errastik. Agoiztarra tantoa menperatzen ari da. Jaso errastik, pelota txarra Agoiztarrarentzat jaso. Luze errastik. Ezkerrez orain. Biak luze jokatu nahirik. Eta Eugik txapapera. Ez dakit hor pelota gorputzean sartu edo zer egin zaion. Bai, zinta jodik eta uste baino pelota gatzeago korru izion, da hauze paliodi. Eugik egin dituen 3 tantuetatik bat sakez egin du. Errastik berriz ez du oraindik sakeari zuzenean behintzat probetxurik ateratzeko modurik izan. Lauan botea egin, azpitik atera du, jaso Eugik. Ezkerra idez Eugi oso ondo, jaso errastik. Eugi, laugarren kuadrotik. Eutsi errastik.
Arro eta luze azkoitiarrak. Eugi, boskarren kuadrotik. Hemen. Eta oraintxe ere gauza bera gertatu zaio. Berdina itxiko gune. Oraintxe ere gauza berbera gertatu zaio. Uste baino bote handiagoa egin dio pelotak. Eta aserre benetan Eugi ikustezagun orain ez daki botea berriro alaxe egingo zuen. Bai. Iruna partiduko lehen berdinketa eta Errastiren sakea. Ederra sakia. Alaxe izan da bai. 4-3. Errasti aurretik. Orain arte tantu bana egin dute sakez. Oso sake ederra izan da, ja? Sakea oso ona izan da bai. Ezkerra sartzen saiatu da Eugi, pelota ezker horman sartu aurrez, baina azkoitiarrak bikain gurutzatu pelota, oso zaila zen sake hori jasotzeko. 6,5 650.000. Beraz, pixkanaka, ari dira gauzak parekatzen. Ondo jaso du Eugik Errastiren sakea. Atzeraka azkoitiarra jaso. Jaso Errastik, arro. Hori ere eraman. Ezkerrez, xokoan jokatuz. Eugi. Jaso Errastik. Errasti tantoa menperatzeko moduan da orain, luze jokatu nahi izan du, baina ez du indarra handiz jo pelota. Baztertu. Atzea jarri ziko pelotiei, pelota una, zian. Peloteoan gogorari dira biak. Eugi, dejada zoragarria zabalean, haze tanto egin duen Agoiztarrak. Fernando, oso ondo jokatutako tantoa. Oso ederra tantu da. Txapela botatzeko moako tantu da. Bukaeria. Pixka bat arroxeagoa egin izan balu ere. Bertan. Lauterdian bertan. Hankageldian utzi du. Baina txaparen gainean dejada zoragarria izan da Eugirena. Naiz eta txapara joateko oso zentimetro gutxiren okerra aski zuen. Launa partiduko bigarren berdinketa, Agoiztarraren entzada sakea. Azpitik atera du, jaso Errastik. Txokoan dejada Eugik, harrapatu Errastik, zabalean orain eta tanto! Ez du nolanaiko dejada eraman Errastik, Oso zaila, dejadita gainea ondo bota zabalea, baina bestian kaskarra dek eta errezailak pelotina eta oso derki lai dejada. Ikusi ezazu errepikapenean, Eugik egin duen dejada, gainera ezker horma ere bertan zuen Errastik, jaso egin du, baina bigarren dejada hori, zabalean egin duen hori, etzegoen inola ere eramaterik, bere burua lurrera bota behar izan duelako Errastik, erabat etzanda geratu da txokoan, eta hala ere ez du gutxi egin, lehen dejada harrapatzea. Dena den, atzelaria izateko dejada egile txarra ez da, Errasti bera ere. Oso onda, behonekin zarautzeko gauzurin tanto egarrenak behonekin zitxean. Bai zabaleko puntan dejada eta deno behorrekin dixen bezala. Gaur atrebitzean, iskar. Errasti luze jokatuz, aso Eugik. Zabalera Errastik. Luze Eugik, luzegi. Bosnak. Eta hemen Errastik tanto bat egiten duen bakoitzean. Txalo zaparra da, itzelak jotzen dizkiote pelotazaleek. Behorrek eta duen pelotik, Eugik behorrek segi bintziok, da atzea behitzea galdetzea torrek da beha dala eta hala. Errastiren sakea. Ondo jasotu besoa kakotuz. Agoiztarrak. Luze Errastik. Ondai.
Ez zion urruti lautardiko marratxoa. Zabalera Errastik. Jokin Errasti. Kantxaren erditik Zabalera joz. Ondo. Eutsi Agoiztarrak. Oso ondo jodu. Jaso Errastik. Txokoan luze berriz ere. Jaso Errastik. Zabalera orain eta tanto. Lehen ere pelota txarrak eraman behar izan ditu azkoitiarrak. Orain honetan Zabalera ederki jodu. Patxik. Eta hori jasotzeko modurik ez du izan Jokinek. 6-5 Eugi aurretik. Ederra zagia. Ozta jaso du Errastik. Txokoan dejada Eugi bere burua salduz Ormabiak. Errastik. Erraz harrapatu du Ormabiko hori Agoiztarrak. Txokoan dejada eta tanto. Errastik egin duen Ormabikoa ez du beharraina gurutzatu kantxaren erdira. Etzi huerte nahi bezala. Eta nahi bezala. Oso motza. Eugi dejada eta pelota zailak harrapatzen espezialista den honek ez du inolako arazorik izan pelota ura jasotzeko eta ondoren gainera txokoan egindako dejada horren bitartez egin du 7. tantua. 7-5. Eta horrelakoetan batetik bestera batez ere alboka ibili behar den garaian antzematen da batetik besterako aldea. Eugik askoz ere mugimendu azkarragoa eta Bai, hortan, hankak eta movimentu azkarrazok egik horrek eta horri matematiko ertetzez baio zaileetan tukia. 7-5. Pasa, zoma. Sake luzea izan da kantxaren erdira, baina 5 barruan. Orain ere luze jokatu du Eugik. Jaso Errastik, arro. Eta 8. tantua. Eugiren 8. tantua. Ies egindako pelota izan da. Oinean, netza luze zamar jodula ustea, baina ies indizula. Zaharra. Jo. Ondo mandiga. Ona. Buena. Bueno, geho galdu indiga. Hori akorra beste gehin. Mala ani baina galdu indula geho, baina ondo mandiga. Justo bizputazak justo. Garri. Guardi nire garri. Ez, herri guai gire. Tanto. Agur terdi berriro pelota zaleok. 7-8 da emaitza. 7 Errastik. 8 Eugik. Eta hemen nahiko eztabaidatua izan den tanto bat ere izan da. Hain zuzen Errastik egin duen 6. Errastiren dejada bat. Lehen botean jaso du Eugik. Hemen gauden gehienon ustez. Aurreko epailea ez da jeiki, baina erdikoa bai. Eta kontua kontu, tantoa Errastirentzat izan da. Ondorengoa sakez egin du. 7-8. Eugi. Arro, ondo jasoz. Kantxaren eskuin aldetik. Errasti. Jaso Errasti. Eugi. Eugi laugarren kuadrotik. Luze jokatuz txokoan eta tanto.
Hor zabalera joan behar izan du Errastik. Eta ondoren txokora luze jodionean ez du harrapatzeko modurik izan. Ez da gutxiagorik ere. 9 eta 7. Eta Eugik oso ondo jokatutako tantua. Jokua. Patxi Eugi. Patxiren sakea. Ondo jaso du Azkoitiarrak. Luze jokatuz oso ondo, jaso Errastik. Luze berriro Agoiztarrak oso ondo, jaso Errastik. Ozta jaso du pelota hori Errastik, dejada eta Eugiren tantoa. Harrigarria izan da. Errastiri ez dakit pelotaka da arraro bat izan da hor, ez dakit gorputzen sartu zaiolako edo zergaitik izan den, behintzat nahiko modu xelebrean jodu pelota, motz-motz geratu da txokoan, eta Eugik harrapatu, ozta hortxe duzu, oso postura xelebrean jodu. Eugik, bai, utz egin du edo ez dakit zer gertatu zaion. Ondo aiadu egin ona, Lehen botean sartu du eskua, baina... Atzea zuzenen zabalean aizian jo, baina kanpoa. Eugiren sakea. Eta tanto. Arazorik gabe jasotzeko modukoa zen. Bai. Ezker horma jodu botea egin aurrez. Kopitza handu egin zartu txola eskua. Da alde nintzio. Dela sake horraguan, baina. Eugik sakez egin duen bigarrena izan da. Errastik zenbat egin ditu Inigo? Errastik ere beste 2 lortu ditu. 11 7. Lehen aldiz, 4 tanturen aldea. Ondo jaso du orain Errastik. Eugi. Luze jokatuz. Oraintxe ere bai. 5 terditik. Jaso Errastik. Zabalean dejada, baina txapapera. Eugik zabalean egina izan duen dejada hori. Txapapera joan zaio. Errastik berreskuratu du sakea. 800 milari. Eta 8 eta 11. Jaso Eugik. Eta kanpora. Epe. Errastik ez du aprobetxatu aukerako pelota hori. Uste baino bote handiagoa egin diola uste dut pelotak. Korputzea, torreziko pelotia. 12 eta 8 Eugiren sakea. Gurutzatua, jaso Errastik. Txokoan dejada Eugik, harrapatu Errastik. Eskuin sotamanoz Eugi eta txapapera. Ba eta bixe gortzen haziek epetu egin. Gustu jutu. Eta hortan ikusten dionik akas desentea Eugiri, Fernando. Eskuin sotamanoz eramatea gutxi ez den pelotetan ere. Askotan tanto egitea joaten da, efektu asko ematera pelotari, eta ez dira pelota onak horretarako. Ez, oso txarrak epetu egin haidez, ba eta bixe gortzeko oso zaile de gaina, eta hori izte gortan haidez etxe unen, pelota iba gaina. Hori zemat zazua dema pirola ingo zian zeitun hori, baina honai ez ondik. 9 eta 12, 100 gainetik, 200 milari egongo da azpitik. Jaso Eugik Errastiren sakea. Txaparen gainean da pelota hori, txokoan dejada Eugik eta Errastiren tantoa. Eugik txokoan egin duen dejada, ondo harrapatu du Errastik. Eta ondoren efektu eta guzi egin duen bi hormakoa. Usainik ere hartu gabe, urrutitik ikusi behar izan du Eugik. Ikusi ezazue, motz geratu zaio pelota Eugiri. Txokoan dejada egin du ezinbestean eta Errastik ez du barkatu. 10 eta 12 eta Fernando partidua dago oraindik. Bai, ni ondiko pizza handizoa jo ginen. Jokinek
bere armak oso ondo aprobetxatzen ditu. Erra zakia. 180 behintzat ematen du partidu guztietan, eta gaur ere oraindik lanak eman ditzake. Eugi, luze jokatu nahirik biak. Oraintxe geixiago luzatu pelota Eugik. Arro erantzun Errastik. Errasti, ezkerrez, kantxaren erditik, jaso Eugik. Errasti, ezkerrez Zabalera. Ai. Zabalean dejada eta txapapera. Errastik tantoa luze xamar zioan. Zabalean dejada egiteko aukera ikusi du, baina txapapera jodu. Jokin Errasti izerditan Blai. 36 minututako burruka daramagula esan du Inigo Iestaranek, eta atxeen aldietan ez dut uste bat ere esageratzen ari direnik. Errasti gazpi pelota, jaso Eugik. Errasti, hirugarren kuadrotik. Txokoan luze. Ederra. Jaso Eugik hori ere. Zabalera. Eta tanto. 11-13. Ederki jokatu du Errastik. Aukerako pelotak harrapatu dituenean, ondo aprobetxatu ditu. Lehen da bizi, bi aldiz txokoan indarrez moztu du. Hirugarren hori Zabalera. Eugik eskua lehen botean sartu duela esango nuke Zabaletik, baina oso behartuta heldu da eta ez du txapa gainera eramaterik izan. 11-13. Orain arte sakez bina tantu egin dituzte. Ederki. Eugik pelota txarra eraman behar izan du, Jokin azpiti jo duelako. Luze Errastik. Luzeago Eugik. Luze orain ere Patxi Eugik. Eraman Jokinek, arro, baina oso ondo. Astindu indarrez Eugik. Gora. Eta ez, goian zela uste genuen geuk ere, baina sartu eginda pelota hori. Errasti, ezkerrez, Eutxi, Eugi. Zabalean dejada, harrapatu Jokinek, eta txokoan tanto Patxi Eugi. Zabalean egin duen dejada hori, eraman egin du Errastik, baina jakina behartuta heldu ezkero, zail izaten da egin nahi denura ondo egitea. Eugi sake ateratzeko prest. Peloti aldaudik. Jaso Errastik. Zabalean dejada Eugik, eta tanto. Egun nekez. Dejada arroa egin du Eugik, baina Jokin Errasti ustekabean harrapatu du, eta ez du jasotzeko modurik izan, ikusi ezazue. Gainera, txokorantz zioan korrika Errasti, bere alaxe aldatu behar izan du. Posturi aldau berrezen di. Postura, txokotik Zabalera joateko, eta ez du harrapatzeko modurik izan. 15 eta 11. Eta azkeneko hori, dejadaz egin duen 6. tantua. Hanbestia. 7. 16 eta 11. Atzegat zehar, baina egui pixket nekau xamar ikuste gula dute jonkitek danak jokalai botatzen ez dela. Hori aprobetxatu nahi du nonbait Agoiztarrak. Artekariak 1200, gainetik 1200. Eugiren sakea. Jaso Errastik, ozta. Eskuin sotamanoz eraman. Luze Eugik. Ederki, oso ondo. Jaso Errastik. Astindu Eugik. Jaso Errastik. Edarra pelota zua.
Jaso errastik hori ere, arro. Eugi. Txokoan astindu, jaso errastik. Beteta dago Azkoitiarra. Oraingoa ezin. Beteta dago Jokin. Hori de Lauterriko jokua. Gero nola zabalea deja dago oso ondo etxeun, zailedek, bixe zaitzia. 17 eta 11, oraintxe ari da alde desente hartzen Agoizkoa. Gora ezagun. 1 eta utxean eta 5 eta 4 aurretik joan dela Errasti. Ez 1 eta utxean eta 4 eta 3 aurretik joan dela Errasti. 3 berdinketa izan ditugu. 3, 4 eta 5, baina arrezkeroztik aurretik da Eugi. Alderik handienak 8 eta 5, 11 eta 7, 13 eta 9 eta handiena oraingo hause, 17 eta 11. Jaso Eugik. Ezker Sotamanoz. Jaso baina orain ere efektua emanez. Sotamano bakar bat ere ez du egiten jasotzera. Bera. Eta Jokinen dejada hori txapapera. Aserre bere buruaz Jokin. Aserre, baina orain azken tanto hauetan egin dituen huts denak nekearen ondorioz izan dira. Nekatua dago Azkoitiarra. Lauterdian zenbaitek jolasa dela pentsa dezakeen arren asko ibili behar izaten da. Beti pelota gainean dago, deskantsatzeko eta arnasa pixka bat hartzeko denborarik bat ere ez da izaten. Beti pelota gainean eta asko sufritu behar izaten da. Jokinek kilo askoz gehiago ere baditu Eugik, baino gainera atzelaria da. Eta partidua luze xamar doanez. Partidua zenbat eta aurrerago, orduan eta lan gehiago. Eugi, luze jokatuz. Eta 19 garren tantua. 19 eta 11. Jokin auspoz freskoantxean egon den artean partidua izan da. Bai. Hemen etzegoen berriketarik. Baina orain aldea hortxe dago. Gaizki hartetzko eta iskete desmoraliza dutela betzitzean. Besti zein dek, hasi indala mate egon digen gehizio. Ja, partidu usteat, ja, ez dagoela zein. Errasti. Txokoan luze, oso ondo, jaso Eugi. Jokin Errasti. Gurutzatu egin zaio Eugiri Errasti eta aserre xamar, Agoiztarra. Zabalean dejada. Arrapatu Jokinek. Baina Eugik berriz ere txokoan inolako arazorik gabeko pelota izan du. Ikusi du aererioa, etxaia, lurrean etzandaz deukala zabalean. Eta 20 garren tantoa Eugirentzat. 3-4 tantotan palizete sentimentzio eta arek antzematzio arek eman dizola. Eugiren sakeari ondo erantzun dio Errastik, baina berriro erasoan da Agoiztarra. Errasti, zabaletik, ondo bilduz. Txokoan dejada Eugik, txapara! Eugik egin duen dejada hori. Txapara joan da. Etzen gaizki egindako dejada ala ere. Bueno, eta bastarri nuan da neiko atrebidua. Pelota zailo dejada llegó. Ikus dezagun. Bastarri nuan da. Bai, bastarrean zen, bai. Oso pelota txarra dejada llegó, baina betxu, oso ondo botadik. Txapa jodula, baina bestelatzea. Jokin gainin batezian zeula, baina Dejada egin nahian utxe egin duen 3. pelota izan da Patxi Eugirena, baina aitzitik 8 tantu ere egin ditu dejadaren bitartez. Zale txoiepa, lauta errexen barun dejada tanto gutxi merregala, baina hau artistadek hori txen eozinto gutxi. Ikus dezagun, txokotik zabalera joko du sakea Errastik. Txapelketa honetan lehen aldiz ikusi dugun zerbait.
Jaso Eugik. Errasti. Zabalera oso ondo Errastik, Jaso Eugik. Zabalean dejada Errastik, Jaso Eugik. Denean dago mutil hau. Zabalera eta tanto. Egin dituen dejada eta jokalera ahalegin guztiak arazorik gabeak izan dira Eugirentzat. Denean dago mutil hau. Eta ondoren Errastik ezin izan du. Hor, Eugiren ezkarka da, eta Errastiren eskuin sotaman hori txapapera. 21 eta 12 partidua azkenetan dugu. Inigo Aiestaran elkarrizketak nahi bezain luze eta patxadaz egiteko astirik ez dugu izango, baina galderara bakanen bat behintzat nik uste egoki litzatekeela. Besterik ez bada irabazleari egitea. 21 eta 12. Eugiri, tantu bakar bat besterik etzaio falta torneo honetako txapeldun izateko, eta nik uste merezimendu osoz lortutako irabazitako txapela izango duela. Eugiren sakea, luzea eta gurutzatua, eta tanto. 22 eta 12. Fernando Tapia, labur-labur, Eugiren txapela guztiz merezia. Orain arteko txalo guzti hauek txapelduna entzat izan dira. Hor, Patxi Eugi. 21 urte besterik ez dituen txapeldun handi hau. 4 partidu jokatu eta 4ak merezimentu osoz irabazi ditu. Txapeldun ordea Jokin Errasti.